beste ariketa mota bat ikusiko dugu. Batez ere, askotan komentatzen dut haur hezkuntzako entzat bada material gutxiago edo askotan kejatzen dira, haiek ere daukatela sortzeko hainbeste material. Hemen ikusi dugu book widgetet bai ematen duela aukera, horrelakoak egiteko. Eta gainera, momentu honetan egingo dugu beste gauza bat, eta izango da batzuetan, naiz eta ariketak ematea bakarrik gauza batik prestaturik egon, behar bada beste erabilera bat aurkitu bat dugu. Esan nahi du beste era batean erabili edo beste ariketa mota desberdin bat. Hau adibidez erabili dugu ja, encuentra la diferencia, bi irudien arteko desberdintasuna ikusteko. Baina momentu batean planteatu da baita ere beste ariketa mota bat. Sakatuko dugu, eta honen egingo duguna izango da bakarrik irudi batekin, eta egingo duguna izango da gauzak bilatu. Ariketa tipiko bat, irudi bat, agertzen dira gauza batzuk, eta umeek bilatu behar dituzte. Orduan, aukeratuko dugu irudi bat, nik hemen badaukat bat prest, hemendik egongo da, hemen dago, eta bigarren irudia ez dugu jarriko. Hemen jarriko dugu, mantener toda la imagen y mantener la relación de aspecto, utziko dugu horrela. Hemen egin alditugu aldaketak, gero egin ditugu behar bada, ikusteko nola ikusten den aukera bakotxarekin. Betiko hemen jarriko dugu zorionak, eta hemen jarriko dugu, hori nahi badugu, audio bat oso ondo egin duzu, edo horrelakorik, badakizue grabatu aldugula momentu horretan, grabatuko dugu. Oso ondo egin duzu. Nahikoa izango da, begala, probatu aldugu. Oso ondo egin duzu. Ondo egiten du, jazta. Orain ja, prestatuko dugu ariketa. Zakatuko dugu, agregar diferentzia, kaso honetan ez da izango diferentzia bat, baizik eta hemengo gauza bat bilatzea. Zakatuko dugu irudian, eta ariketa hauek ohituta gaude ikusten. Txikiek egiteko, ezta? Bilatu behar dira gauza hauek, eta orduan joango gara bilatzen, ez dut aurretik prestatu, orduan abertzen bat osatzen nahi zen bakotxa bilatzeko, eta, hemen daukago gurpila adibidez, hemen daukago gurpila, orduan zabalduko dugu, hemen agertzen den gurpila. Hau ja eginda dago, etxo, eta beste bat jarriko dugu. Berriro sakatuko dugu irudian, eta orain bilatuko dugu beste bat, osatzen izen askorik beste bat bilatzeko, adibidez, ondo hau, ondoa, badauka hemen buruan, harriko diogu hor, buruan. Agian, birekin nahikoa izango da, ikusteko ja, nola doan, ariketa. Egingo dugu etxo, eta orduan beti egin aldugu bista previa bat, ariketa guztietan, hori kontutan hartu, beti egin aldugu bista previa bat ikusteko nola doan. Orduan egiten badugu bista previa, jazta, hemen sakatzen badu aurkitu du lehenengoa, eta hemen sakatzen badu aurkitu du bigarrena. Oso ondo egin duzu. Bi bakarri jarri dugunez, jazta, horrela agertuko da. Etxiko dugu, eta egingo dugu froga hori. Ikusiko dugu, dango gara al general, eta ikusiko dugu, ia desberdintasun handirik dagoen, hau aldatzerakoan. Jartzen badugu no cambiar el tamaño, pero hemen, segun nolakoa den irudia, handia da txikia, agertuko da, era batean, era beste batean. Oso handia baldin bada, aterako da, horretik, eta txikia bada, oso txikia dira. Bilatuko dugu bigarrena, cubrir toda el área y mantener la relación de aspecto, hori da horretik egin duguna. Eta bitu hemen, adibidez, momentu honetan ez da agertzen osoa, orduan ez eretxateke erabilgarria izango. Contener toda la imagen y mantener la relación de aspecto, hau da, erabili duguna.
Eta orduan, bista prebian, bai, ikusi aldugu osoa eta nahiko ondo. Eta aukeratzen badugu, azkena, cubito del área con toda la imagen, bueno, ikusiko dugu, bitu hemen, adibidez, irudia desproportzionatu egin da, proporzioa galdu du pista bat, eta, da, gure kasuan, kasu honetan, hoberena izango da, contener toda la imagen, y mantener la relación de aspecto. Horrela, nahiko ondo ikusten da. Ariketa egin da, momentu batean egin da. Bakarrik falta zaigu, partekatzearena Grarrunen, eta amaiturik dago. Konpartituko dugu, gero agertzeko ja amaituta bezala, eta usteko ja momentu batean bada egiteko. Babitu baita ere ariketa mota bat erabiliz, desberdintasunak aurkitu edo, beste ariketa mota bat planteatu dugu. Hori askotan gertatzen da, bada pizka bat irudimena erabili, eta planteatu aldira ariketa desberdinak, nahiz eta gauza batelako sortuta egon momentu batean ariketa.